dotore, dotore gainera. Artu lekuak. Horretik atxatu ditut begiak. Gaur konturatu zaren egiten duen egiak. Izpilu faltxotatik endu dut begira da. Ez ezabatele gustatu orain ikusten dudana. Hori bai! Horretik atxatu ditut begiak. Bakoak duran Sondo con escamotilla. Saga. O no a me a sai tu perdido. Tenere visita le cave. Saya. E i de sai da vera idea. La grande a nero ringave. Saga. O no a me a sai tu perdido. Tenere visita le cave. Bikain! Osondo! Beno, beno, zelako distira zuena, eh? Jo, bakoitza kolore batekin, baina danak igual. Noren ideia izan dago? Bueno, inoren ideia? Bueno, eta ikuste dut txapa eta guzti, ze jartzen du? Lontzeri ez. Ai, ene, zelako look paregabea aldarrikapen ta guzti, jo, dena daukazu, eh? Eta abestia, ze moduz, polita? Ondo. Ondo, gustara ibili zarete? Bai. Ezan zenuten pixkat zaila, zela letra. Baina azkenean ikasi duzu ez, da? Bai. Jo, ba, ikasita, ondo ikasita egon da, ez? Bai, hoxe, Javi, txalo bero bat, bozkotan dendako ere. Bai.